Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa. Hemen, daukagu aldaketa, lekuko aldaketa. Ogi karrikara. Hau pasuek. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Hau pasuek. Atzekoak ongi. Bai. Otxandio, bizirik. Bai. Hori zuentzat! Hemen gaude! Egunon kaparrozu! Hemen da, 20. korrika! Batu dena korrikara, Euskararen alde! Kilometro, Otxandion hasi eta Iruñeran! Kaparrozun ere! Kaparrozun ere! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Kaparrozun ere! Herri beran ere! Eo zera guantzun dezatela etxean daudenak! Bat, bi eta hiru! Herri beran ere! Herri beran ere! Herri beran ere! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hau pasuek! Txalo ere bat! Tipitapa, tipitapa! Egunon kaparrozu, heldu da korrika! Hemen da 20. korrika, egunon! Batu deno korrikara! Hartu, ea, joango gara, erritmoak errespetatzen, bai, utzik, lasaituko gara, hori da, zatu aurrera, zuzara protagonistata. Kaparrozuko dereduko ikasle eta familia zarete zuek, ezta? Oier, Gonzalo, Unai, Ikerne eta Daniel! Gola Euskara! Gola Kaparrozu! Aupa Kaparrozu! Ia lasai, zure ritmora! Aupa txikitxo! Ta zu zer zara, Unai? Odei! Oier! Aupa Oier, orain jarraituko duzu aurrerut, bai, gero elkartuko gara! Aupa Kaparrozu! Kaparrozu, hemen gaude berriro! Etzi! Bagoaz eta herribera euskaldun baten alde! Aupa zuek, tipita!
txapelketa daukagu hemen. Hartu. Torri aurrera. Hori. Hau pasuek, ongi etorri korrikara. Gure etxeotan. Eta orain egingo dugu gauza bat, bai, sartuko gara denok. Karril batean, bizikleta mesedez. Edo albo batera edo atzera hobeto. Edo aurrean edo atzean, baina bestela hori da. Eta zu txikitzu, sartu barrura, bai? Hori da, hori bai. Txiki. Sartu barrura mesedez, hori da. Barrura. Nahi ba, hori da. Eta gora lekukoa. Ona bostekoa. Hau pasuek. Horrela bai, euskaraz biziko garela. Horrela bai, euskara babestuko dugula. Gora. Hau pasuek. Lekuko ere, gora. Erakutsi errotasunez, esku bata. Nola da izure izena? Eider, haupa Eider, gora lekukoa! Tipi-tapa! Tipi-tapa! Eta zuen nola zarete? Ibai eta?